Gerora izan zen berriz borrokan sartzea 1989an berriro sartuko nintzen irakaskuntzan publikara pasatu nintzen. Hor behar izan zituen jaurlaritza bat bazegoen, edo Consejo General bat, ez dakit nola deitu, eta behar zituen publikatarako irakasle euskaldunak. Eta nik hor ikastoletan hartu zen akordio bat jaurlaritzarekin edo Consejo Generalarekin titulu gabe zauden irakasleak legalizatzeko, eta hor sartzen zarazu, Andoni, irakasle moduan, uste dut. Eta mugimendu horretan urte batzuetan ikastoletan titulu gabe egon ginen andereñoak aukera eduki genuen legalizatzeko. 1979 uste otartean zegoela, hor sasoi hori. Ni sartu nintzen Zornotzako eskola publikoan euskera ematera bakarrik. Eta tartean irakaskuntzako kursoak egiten dituela eta nago.